nik pare bat aipamen ingo nituzke niretzako azpimarragarri direnak. Lehenengo, enpresa honek eta Mondragon talde osoak nola egiten duen personen aldeko apustua. Eta azkeneko urtetan, krisi garai latzenean, 601 pertsona berri kontratatzeko aukera eduki duela eta apustu egin duela. Eta nik uste dut hori badala giltzarria ulertzeko zergatik enpleguak azkeneko urtetan Gipuzkoan eduki duen portaera hori, ez? Zergatik lortu dugun enplegu tasa egoki bati eustea. Eta bigarrena da berrikuntzaren aldeko apustua. Hemen ikusten dugu enpresa batek aurrera egin dezan ezinbesteko daula lehiakortasuna. Lehiakortasuna hori egiten da apustua eginez berrikuntzan, produktu berriak, hemen ikusten dugun bezala makina berriak, sektore berrietan apustuak egin, eta nik esango nuke hortan ulma dela eredugarria. Azkeneko urtetan nola lortu duen sektore berrietara jauzia egitea, eta horrekin, azkenean, area, dibizio berriak martxan jartzea, eta horrekin, lehenago esaten duen bezala, sortzen da enplegu berria, sortzen da baita ere aberastasun gehiago.